Eloio herriragoaz, Patagoniako Eloio herrira. Oso herri txikia omen da. Izen horrekin zuloa izango da. Bai, hortik datorkio, inguruan itxuraz mendi desente ditu eta bere orografian oinarrituta hortik etorriko da izena, galdetuko diogu han bizien euskaldunari. Hor ikusten ari gara irudiak, benetan ederrak, Patagonia beti izaten da leku ederra dela. Ze koloreak, ze mendiak, herri txikia omen da, 3.000 biztanleko herritxo bat, eta han bizi da euskaldun bat, lasai biziko da gainera, Agurtuko dugu? Agurtuko dugu. Bera da, Nuria Vilalta. Nuria, arratsaldeon! Aizo, arratsaldeon. Zer moduz? Nondik nora iritsi zara zu Eloiora? Pare bat bueltak. Luz eman nitu nonaino elberte, baina. Hemen gaude. Nuria, Eloion zaude munduaren beste puntan, esateko moduan. Esai guzu, zer egiten duzuzuk Eloion? Danatarik hemen azpertzeko denborarik idazleanaz, irakaslea, bebai, unibertsitatean, baina hemen danatarik egiten dozu, etzea egiten dozu, landa egiten dozu, bizitzen dozu, ez dakit gehiago, naturarekin bildu eta pixka bat gehiago edo. Natura aipatu duzu, Nuria, naturaz inguratuta egongo zarete. Nolakoa da Eloio herria? Pentsatzen dugu herri lasaia izango dela, ez da? Bai, herri lasaia da, oso handia da guretzako, euskaldun batentzako, Eloioko perimetroa, kasi ez dakit Bizkaia erdia edo izango da, oso handia da, baina oso alde rurala da, eta jendea bizitza lasaia dauka. Argentinako bizitza lasaiak lagatzen dutzu nien, baina normalian kanpo edo landa bizitza da. Eta hor ingurunearekiko errespetua eta begirunea izango da, ez da, hor Patagonia inguruan eta? Herritarren aldetikan normalien bai, jende gehiena naturagatik bizi da, ez? Eta naturaren aldetik, ez, kultibo organikoak edo abereak, eta gainera horren indartsua dan natura bat gertu dakasunean, zaila da ez ikustia. Gero badaude beste eraso batzuk, ez? Eta normalean kanpotikan etortzen direzanak. Gitzi barru izan gendun zute oso handi bat, oso berezi bat, eta naiz eta inoiz ezin dozu horrelako akusaziorik egin, antza nahiko bilduta dago megamineriaren rollo guztiontara, ez? Hemen azpian antza badago urrea, badago uranioa, badaude horrelako metaleak, eta norbaitek nahi ditu. Nuria, baina ez goian dauzen hiritarrak. Nuria, zutea aipatu duzu, zutearen irudiak ari gara orain ikusten, hektarea pila bat erreziren, izugarria izan zen zute hori, eta zuengan zuzenki eragina ere izan zuen, ez da? Zuen ezagunen batek etxea ere galdu zuelako? Gure ezagun pilo bat, azken finean gure herriko 300 etxe erreziren, orain harinaz irudiak ikusten eta ungituta nauze zaiatzen gara ikusten oso fuertea izan zen. Arratsalde baten, erreziren 8.000 hektaria, tita baten, pasada batzan uste dut kontua dela, segunduro 3 hektaria erretzen zirezala, izan zen apokalipsi bat, harinaz orain nik irudiak ikusten eta gogoratzen du momentua, eta gero, mat bezala geratu gara, ez? Herriaren parte handia erreta, jende pilo bat geratu intzan etzerik gabe, zuak oraindik jarraitzen da, beze, lurrazpitikan zua jarraitzen du, bebai, ez? Bero dago lurra eta derrepente zua urtetzen da. Orduan nahiko egoera berezian gaude, guretzea zorionez, ezan erre, euria zizalako, inoiz baino gehiago naturari esker, guz salbu gaude eta, etxea galdu dutenen zerbitzura orain. Ikuste ditugu irudiak eta gainera horrelako zute bat izaten denean hain paraje ederrean pena izugarria ematen du eta sua joanagatik ere usaia gelditzen da, ez da? Holako erre usai bat gelditzen da ondorengo egunetan eta egunetan ere? Bai, hori nahiko fuertea da, ez? Oso nabaria, orain momentu enten agian ja ez da horren beste sentitzen, baina hilabete bat pasatu da.
baina lehenengo egunetan zeneukan erre usaina barruan, eta ezaki beste egunean urten nintzen etxetikan, eta sentitu neban usain hori berriz, eta errepente gorputz guztia alertan jartzen jatzu, azten zara zua bilatzen nian egongo dan, ze kriston alertan momentu bat da, ez? Fuertea da bizitzarako, orokorrean. Aipatu duzu zuen inguruko etxeak arriskuan egon zirela, erre ere egin zirela, triskantza sekulakoa izan zen, eta horri buelta emate aldera, zuek bizitzareten etxea ere, zuek eraikitakoa da, ezta? Bai, guk eraiki gendun geure etxea. Hemen zeharo arrunta da hori. Baldin badakizu zelan egin, eta ez baldin badakizu ikasiko duzu bidean. Oso arrunta da gure auzokide pilo batek eraiki da bezaien etxea, eta guretzako laser handia izan zen, ez? Bizitza erronka bat gure alabekin egitea baita be. Eta hor pentsatzen dugu, esan duzu baldin badakizu ongi, ez baldin badakizu bidean ikasiko duzula, baina auzolana handia izango dela pentsatzen dugu. Lagunduko diozue batak besteari? Bai, auzolana hemen minga esaten diote. Barkatu. Minga esaten diote hemen, eta oso arrunta da, oso erapolita da eraikitzeko, auzolana ezagutzen dugu Euskal Herrian zeharo, eta oso asko biltzen zaitu ingurukoekin, eta orain horri esker bai, zuteak direla eta estatua hondik ez da hartu, eta provintzia bez, auzolanez eraikitzen ari dira etxe pilo bat, hilabete baten, ezin dozu sinistu zelan mugitu dan jendea, eta unkigarria da, ez? Eta jendea badaki gauzak egiten orduan. Irudiak benetan politak dira, ikusten dugu auzolan horretan denek lagundu zutela, ez da, txikienak ere hor ikusten ditugu batera eta bestera, eta lana bai, baina festa handia izan zen hori, ez da? Bai, klaro, gauza bat ez dau bestiak entzen, ez? Ondo dago bai festa itea, eta batez be guretzako oso importantea da, umeak bai bizitzaren parte izatie, ez? Batzutan pasatzen da, hirietan edo oso prisa handia daukazunean bizitzan, umeak ezin dutela erritmo hori jarraitu, ez? Umeak erratu behar dira, bai, nagusiak bai, asko erratzen gara, baina umeak erratzeko aukera eta denbora behar da bez, eta hori gure nietan ere bizilagunentzako oso importantea da, denbora hori aurkitzea eta hori errespetatzea. Nuria, zuke bi seme-alaba dituzu, bi haur dituzu, euskaraz egiten diezu? Lehenengoari, Sofia Lur deitzen dena, jaio zanetik beti egin eban euskaraz, etzien, eta 4 urte zituen erarte, bigarren alaba, Zua deitzen dena, bebai euskaraz egiten gendun, eta 4 urte zituenean, eskatu zidan mesedez bestei bezala berbaitea. Orduan, niri bihotxa apurtu zidan. Hor, geratu nintzen zeko, derrepente, baina, errespetatu behar da, eta hori bere borondatea da, nik uste dut momentu baten edo besten bueltatuko zaiola gogoa. Euskera guretzean dago, gure ingurunean dago, ni saiatzen az beti Euskal Herriari buruz hor informazioa eta abestiak eta ipuinak izatea, baina, ere denboran. Nuria, Euskal Herria faltan botatzen alduzu? Zer botatzen duzu gehien faltan? Familia, lagunak, janaria, ama, janaria. Ze ondo gaten den Euskal Herria. Bai, asko botatzen da faltan. Herriko festak. Oie guk ere botatzen ditugu orain faltan. Claro, noski orain danek, ez? Baina bai, sustraiak, ez? Hor zaude herri baten eta bestian, eta jaz dakizu zein izango zen zure herria gehiago, baina Euskal Herria asko botatzen da faltan. Zo berezia da. Nuria, badakigu orain ez direla agian garairik onenak horretarako, baina noiz itzuliko zara Euskal Herrira bidaian edo agian bizitzera asmorik baduzu? Ez dakit bizitza egunero egiten da, orduan nik normalean ez ditut planak egiten, ez ditut betetzen. Beraz, bizitan jutea izugarri gustatuko litzaidake. Ez dakit inolako pasaporte berezirik behar diren edo, horretan ez gara sartuko,
baina bai, gustatuko litzaidake izugarri nire familia, nire herria oso ondo ezagutzea, eta batez bere familiarekin harremana izatea, ez? Bueno, gainera orain etxea egiten ikasi duzu, beraz Euskal Herrian oso kotizatu izango zinateke, Bai, hori ere bai. egiten dakiena. Hori ere bai. Nuria Vilalta, benetan mila esker gurekin hemen izatearren eta guri Patagoniaren txoko hori erakustearren. Eskerrik asko, Nuria. Ondo izan. Eskerrik asko zeuei.